Epa! Kaixo! Kaixo! Barkatu mostea, Bai, lasai, ja bukatzen dago. Nola? Bukatzen, ja. Ja bukatzen? Bai. Bale. Zure izena? Nire izena, Satxo. Satxo? Bai. Satxo izena? Ba, ez da egite, txikitan, Izak da nire izena, eta gori, nola aitza ere, Izak da. Ba, gero, Izacito, Izatxito, eta Izatxo, eta azkenean Satxo. Horregatik Satxo? Satxo, hori da. Kauen, sos. Satxo eta bizikletan ikusten zaitut. Bai, entrenatzen. Entrenatzen? Bai. Zer egiten duzu, ba? Ba, aldu dana, baina triatroiak zaiatzen naiz. Ojo, triatroiak dira 3 kirol. Bai, igeri egin, gero txirringa, eta gero albaduzu korrika. Zenbat urte dauzkazu? 50. 50? Bai. Eta noiztik egiten duzu triatroia? Ba, hain dela 5 urte edo, hasi nintzala hola. Eta arrazoia zein da, zaintzea edo... Bueno, haikondu behar da. Edan da jan, gustatzen zai. Claro, eta hau mantentzeko, zein behar... Kirol pizkat. Oreka? Bai, oreka, hori da. Eta batxutan dago... Orain bezala, nago pizkat holan, Zer? Bitu. Eta hau dirua gostatzen da, Orduan, karo, orekan mantendu behar da. Hori da. Bestela, borobia. Orain kirola egin duzu? Orain errekuperatu behar da. Edan eta gero jan pizkat. Edan eta jan? Claro. Rekuperantea? Rekuperantea, hori da. Joan naiteke zurekin? Bai, no ez? Bai. Basi. Hala. Hau zedan nire lekua. Satxo, bai. Leku erra, Kristona. Ostra, bizina eta guzti. Hombre. Ba, orain ezeri hor eta rekuperanteen bila, nahi, a ber. Opa, hemen dago. Opa, Satxo. Ja. Bara, ardoa. Bai, zerbeza, bai. Rekuperantea. Bai. 0-0. Bai. Hau, lehenengoa, bai, 0-0 izan behar da. Importante. Bai, bestela, kirola da gero, sartzen dizu kristona. Kristona. Bai. Erratik, kirolarion bat bezala. 0-0. 0-0. Bai. Ba, hartuko dugu orduan. Venga. Eta egin rekupero. Bueno. Ikusten ditut kandelak ere, piztu ditzaket? Bai, hemen daukazu. Ze politzak, Oso polita. Romantikoa. Romantikoa. Bai. Listo. Bai. Bukatu dugu rekuperantea. Bueno, bukatu dugu lehenengoa. Ojo. Hemen, bigarrena. Vale, baina, baso, karo, ja edalontzia ja, askoa. Baina, ja, nivelakin, ja. Nivelakin, vale, freskosagoa. Bigarren rekuperantea. Hori da. Satxo, hau ez da 0-0? Ez, hori bakarri lehenengoa. Gero ja ez. Gero zer? Hombre, alkoholakin normalak. Bestia zan errekuperatzeko bakarri. Lehenengoa 0-0 edan eta gero, alkoholakin? Bai. Eta hurrengoa ere, Bai, alkoholakin, bai. Tak, eta ondo doakizu? Ba, niri, bai. Hala. Lehenengo. Bigarrena? Bigarrena. Hau bai, Hau bai? Bai. Hau. Satxo, eta rekuperantea likido bakarrik edo solido ere, bai? Ez, barritak hartzen ditut ere. Vale, barrita energetikoak edo. Bai. Hemen barritak. Barrita energetika. Bai. Hau egia zure barritak? Tigreton. Noski. Zure barrita energetikoak tigreton. Noski. Hau sartzen da orain, como un tiro. Barruaino. Como un tiro. Tigreton. Ondo zaintzen naiz, Ondo zaintzen zela. Bai. Lehenengo, zerbeza alkoholik gabe, gero zerbeza normala, eta jateko? Barrita energetikoa, tigreton. Bueno. Satxo, horrela zu orekatuta zaude. Bai, ni bai. Baina zu, kirola egin duzu ja? Gaur ez. Bai, igual egin behar duzu. Estela horeka... Zer egin dezaket? Hor dakagut piztina bat. Igeri, bai, duzu. Ba, horeka batek izen behar badu? Ba, horeka. Egingo dugu. Bai. Hemen txorduan. Bai, hemen piztina. Aldatzeko nahi zu edo jazteko? Hor dakagu. Ba, ontsa aldatuko naiz, da ontsa dator. Venga. Kirola gutxi, egin duzu, Kirola gutxi? Bai. Satxo,
Karo, hemen distantzia asko ez dago. Ez, baina, bueno, truko bat dakat. Truko? Bai, Esplikatuko jazu? bai, hemen betxu. Hau gomak dira, bai? Hemen betxu. Eta bestian ere, katian, Ojo. ojo aldatu. Eta orain, hola lotzen dugu. Adios. A ber. Ta. Eta orain, zu botatzen zea eta ni gomakin. Seguro? Ba, bai. Ega. Animo, eurre. Zema gradutan dago? Ba, 10 gradutan, igual. A ver, venga. Anda, venga, eurre. Venga, va. Entrenatzen. Da, hostia. Kenduko dizut. Libre. Venga, meta bezala, elmuga bezala. Ondo. Satxo, Bai, oso otzo dago. badaki. Azkenean, igerian egin dut, korrik ere bai, Bai, eta zuk bizikletan. bai. Beraz, bion artean, Triatloia egin du, triatloia. Bai. Eta oreka ere ja, mantendu dugu, bai. mantendu dugu. Satxo, azteko Satxo, izen polita. Satxok triatloiak egiten ditut. Kirolzalea da. Baina, oreka mantentzea gustatzen zaio. Hau da, kirola bai, eta jan eta dan ere bai. Importantea da oreka. Ze kirola soilik egingo balu, oso fuerte jarriko zinateke, eta garai bateko Nafarroko erregeari bezala deituko zintuzkete. Satxo el fuerte, Satxo el fuerte. Ojo, eta jan eta edan bakarrik egingo bazenu, tripa borobilduko litzaizuke. Eta Don Quijoten laguntzaileari bezala deituko lizukete. Satxo panza. Satxorekin nik ere jan eta dan egin nuen, da beraz oreka bilatzeko nik ere kirola egin berri izan nuen, pizinan. Hotza. Satxorekin edan nuen lehenengo zerbezak eta pizina hortako urak antzekotasun bat zuten. Zerbezak 0 gradu alkohol eta urak 0 gradu temperatura. Zure orekaren teoria oso ona da, baina eslogan bat ere behar luke. Eta nik esango dizut zein dan eslogan polit bat. Eginda gero triatloia, 2 zerbeza eta tigretoia.